Araba eta Bizkaiara goaz orain. Naomi, bera Gasteiztarra berritsua, eta berez, bere bizitzan iraungo omen dion mutil baten bila dabil. Ez hemen zehazki saio honetan, orokorrean. Eta bestetik Gernikako Iker neska laguna etxean utzita ere beti bihotzean eramaten. Giro diskotekera eratea guztetan larrei. Ni izaten maz romeria zilokoa. Eta nahi lagunekin egon, jorgan ateak, Iker Ordorika eta Naomi Pérez de Ulate Barruda! Begira, nola gatozen. Hartu zuen lekua. Naomi, kontatu digute berritxu xamarra zarela. Bai, nahiko otzo. Bueno, hemen ez dut hitz egin asko, baina normalitzen lagunekin oso berritzua nahi. Bueno, hemen ere hitz egingo duzu, egon lasai.